Arma Plaza Fundazioaren webgunean, publikazio digitalen atarian ikusi ditzakegu bai liburuak, erakusketetako katalogoak, unitate didaktikoak, ezagutu zure hiriako kuadernoak, historiari buruzko boletinak eta diptikoak ere, bisitak egiteko diptikoak ere deskargatu ditzakegula. Liburuen atarian adibidez ikusi ditzakegu Arma Plaza Fundazioak publikatu dituen liburu guztiak, eta adibide bat egiteko, adibidez, sartu gaitezke ezagutu zure hiriako kuadernoak eta hartuko dugu margolari etxege nagusiaren kuadernoa adibidez. Bertan egiten zaigu liburuaren azalpen txiki bat eta deskargatu dezakegu bai gaztelaniaz eta baita euskaraz ere. Deskargatzeari eman eta erabiltzaile bat eskatuko digu, erabiltzaile bezala erregistratu eta behin identifikatuta liburua deskargatu egiten da PDF formatuan.